Bueno, aurreko atala be Ibarra kiroldegi xan grabo gauen, bizi honeko 5. saioa be hemen izango da, eta gaurkoan jarduera fisikoaren orientazio zerbitzuen inguruan aritsuko gare. Torri nirekin. Epa, Roman. Kaixo. Kaixo. Zaldeon. Zaldeon. Bueno, Roman, zuzara Atxabalta Mugi orientazio zerbitzuko orientatzailea. Bai, hala da. Konta idazu apur bat zer da jarduera fisikoko orientazio zerbitzu bat? Bueno, Atxabaletako udalak sustatzen dauen programa bada, da, bueno, programa horren baitan, bueno, helburu nagusi izango litzake, herritarrek eduki deixien euskarri bat euren bizitza osasunarekin lotzeko. Eduki deixien, bueno, bizi aztura osasuntsu batzuk, eta horretan, pues, badakigu, ariketa fisikoak, elikadurak eta horreka emozionalak zer nolako pisua daukan. Orduan, nin nau apur bat, alderdi guzti horiek pertsona, bakotxeko pertsona horrekin lantzeko, nin naiz esan digun lotura nagusia, sasatzailea, bultzatzailea, motibatzailea, jarraitzailea, hau da, erreferente bat azken finean helburu horiek bete daitezen. Eta erabiltzaile bat zela iristen da zugana? Bueno, kasu honetan 3 helduleku nagusi dauzkagu. Batetik etortzen dira osasun etxetik deribatutakoak, hain zuzen bakotxak bere mediku erreferenteak bidalitako leku horretatik. Hurrengo izango litzake nagusien basotxo elkartetik datozkigunak, eta 3. Esango neuke ahoz-aho edo batek besteri esan data datozenak. Hortaz, herriko agente desberdinek parte hartzen duzue proiektu hontan? Hori da, esan daigun inplikatua da Osakidetza, inplikatua daude hainbat kultur erakunde, kasu honetan nagusien elkartea, ikastolekin da eskolekin ere egin dugu nerabeekin ere beste proiekturen bat, eta, azken finean bilatzen dena da, kiroldegi esparrutik kanpo, edo kiroldegian bere osasuna sustatzeko helduleku nagusia bilatzen ez duen jente hori hartatzea. Egon daitezen beste bide batzuk, Bazkidetza arrunta horretatik gain, egon dadila beste euskarri bat, azkenien profil diferenteko jentiak ukidezan helduleku bat. Eta hain profila aipatu dozula, ze motatako erabiltzaileak etortzen dira? Nik esango neuka abaniko zabala daukagula. Batetik nerabeak izan ditugu, aita barri izan dienak, guraso barri izan dienak, helduak, baina ariketa fisikoarekin apur bat azken aldian deslotura dutenak, adinekoak ere etortzen zaizkigu, orduan nik esango neuke oso anitza dela. Profil erabat zabala daukagula. Eta zure lana, aipatu dozu dela pixka bat xaxatzaile lana itxia, bide lagun izatea pertsona hauentzako, baina aurrez-aurrezko orientazio horretaz gain, Atxabalta Mugik badauko komunitateantzako beste jarduera batzuk? Bai, badauzka beste lan lerro batzuk, besteak beste aipatuko ditut batzuk. Esate baterako antolatu berri dugu erorketa saihesteko tailer bat, adinekoei zuzendua. Igaz Atxabaltako nerabeekin beste proiektu bat egin genuen, nerabea eta ariketa fisikoa lotzeko helburuarekin. Horrez gain, gaitasun funtzionalerako bideratutako programa batzuk garatzen ditugu, zenbaitzukin, zenbait profilekin, elikadura trailerrak ere landu dira, eta azken aldi honetan, adineko izuzendutako David metodologiarekin programa bat garatzen ari gara, euren indar eta koordinazio eta mugimendu maila berasteko. Azken hau, zehazki 70-tik gorako personentzat zuzendua.
Kaixo Itziar, bueno, zu Atxabalta Mugiko erabiltzailea zara, erabiltzaileetako bat. Bai. Zelatan hasi zinen Atxabalta Mugin? Medikua komendauta eta zan usten, hona izango litzekela eta hola etorri nintzen martxuen. Martxuan hasi zinen, eta zenbatero etortzen zara? Oporretatik ezik 15 behin. Eta romanek erueten hau, eta esaten duz, ze ejerzizio egin, ze likadura eruen, eta hoizitzen. Roman bera da Atxabalta Mugiko orientatzailea, eta berak gomendatzen dutu, ze likadura eraman beharko zeukien, ze jarduera fiziko motain. Hori da. Eta gero 15 behin horren jarraipena egiten dutu. Bai. Atxabalta Mugi zerbitzu kompleto bat da, ez da aurrez aurreko hitzordu hori bakarrik, badaz gero osagarriak dien ekintza batzuk, ez da, Orman? Bai, esate baterako Atxabalta Mugiko programan daudenek aukera dute koordinazio oreka eta indarra lantzeko programa bat garatzeko eta baita yoga tradizionala lantzeko ere. Orduan badira beste kirol eskaintza batzuk osatzen direnak kiroldegiko eskaintza zabal horren barruan. Eta okerrez banau, saio horreitakoak ontxe izaten dira, ezta? Hori da, beraz, ontxe ikusi zitez. Banoia ikustera, bai. Hala ba. Agur! Atxabalta Mugi orientazio zerbitzuan baitxan, Romanek azaldu dazkun moruan, aurrez aurreko hitzorduaz gain, badaz bi ekintza osagarri. Bata yoga eta bestia koi, koordinazioa, oreka eta indarra. Azken hau ezauketako Hobitakin inio hitzordua. Goazen bere gana. Zaldeon, Hobita. Arratzaldeon, zaldeon. Mentxe. Koi saiorako prest? Bai, presto, ni beti etorten az prest. Koi saioa berez da, koordinazioa, oreka eta indarra lantzeko Atxabalta Mugik antolatzen dauen saioa, ezta? Bai. Eta esan duztezu historika bat zarela, hasieratik zazela saio nahi txan. Hasieratik. Eta zer da hemen itxen duzuena? Gauza asko egiten du. Egunero kambillo egiten du. Egun astelenetan igual egiten du gauza bat, beste eguztenetan egiten du onkantxara, eta gizu jungara, beteko. Egiten du diferentia, gauza diferentiak egiten duz. Ez du egiten egunero igual, astelenetan, eguztenetan igual ez. Beti itxen duzu gauza desberdina, baina zer da lantzen duzuena? Lantzen dune, egiten du eskara ukutzen, ikutu ez du egiten, zilak epinten duz, debiten gara hor paseoan hankakora, bera, eta gauza asko egiten du. Ariketak apur bat gorputz osua lantzeko, ez da? Dana. Eta hau itxen duzue, aztian bitxen, esan doztazu? Bai, astelenetan deguztenetan. Eta zer moduzko taldia zare? Taldea lehen txikina hongetzen, gutxia hongetzen, baina talde esango duzu da, 12 ongo gara, 12, 13 igual. Talde politxa osatu duzue orduan. Eta, zuk beste Atxabaltarra gonbidatuko zen itxuzke hona etortzera? Bai, uste duzu? Bai. Baliogarri dela? Bai. Ni izaten dut urtebi hona zelak kobinak dinatute, eta egonaz desiatzen etorteko. Berriro azteko. Asko igerri dozu honen falta hortaz? Asko. Saiora joango gare, Bixok, venga guazen. Kirolak adinik ez daukola ikusi dugu. Gaurko saioan Atxabalta Mugi orientazio zerbitzua ezagutu dugu, baina jakin, Baiaran be, mota honetako beste zerbitzu batzuk badazela. Oin zui tokatzen jatzue, etorri eta probau zerbitzua.